Klimograma bat nola egin? Hauxe da ikasiko duguna gaur. Oso modu erraixean. Lehenengo gauza behar duguna izango da kuadernoan bertan paper kuadrikulatu bat edo milimetratua. Gauzak erraxe egiteko. Ondoren beharko ditugu datuak, bai? Prezipitazio datuak eta temperatura datuak. Bataz bestekoak, hilabete bakoitzekoak. Urtarrila, otsaila, martxoa, bai, urte osoko datuak. Prezipitazioak eta bideoan gaizki agertzen da, milimetrotan jasoko ditugu. Normalean horrela aurkituko ditugu interneten edo zein liburuetan. Eta temperatura gradu zentigradutan. Ondoren, marraztu egin beharko ditugu ardatz batzuk paperean. 3 zehazki. Kasu honetan lehenengo egin duena da goiti berako marra bat, ondoren horizontala behan, ikusiko duzue, hor hilabetea joan beharko dute, eta azkenik marraztuko dugu eskubian beste bat, 12 hilabete horiek osatzen diren lekua. Hoxe. Bertan urtarrila, otsaila, martxoa, hilabete guztia markatzen ditu. Ezkerreko edo eskubiko ardatzean berdin dio benetan, hemen ezkerreko erabili dugu, temperatura gradu zentigradutan. Eskubikoan berriz, prezipitazioak milimetrotan. Eta 0-tik hasten gera, temperatura 0, 10, 20, 30, 40, kasu honetan, gehiago zaila izan ziteken. Izan ziteken ere bai minuseko graduak izatea, eta beraz aldatu inberko denuke ardatza edo beraka egin, -10. Eta eskubikoan, prezipitazioa milimetrotan egingo dugu, baina beti bikoizteta. Proportzioa da bat bi. Horregatik 0, 20, 40, 60, 80, 100 eta bat. Ikusi dezakezuenez, eskubiko ardatz hortan neurriak luzeagoak dira, prezipitazioak altuagoak izaten dira. Bera, guten gera, edozein ardatz matematiko baten barruan bezala, ordenada geografiko batzuk egiten ditugunean, markatzen, kasu honetan temperaturaren 8,6 graduak, 9,5 graduak, 10,9 graduak, 12,4, 15,7, azkenean funtzio baten puntuak. Eta, kasu honetan gorria erabili dugu, marra gorri batez lotuko ditu. Hor izango dugu urteko, bataz bestekoaren adierazpen grafikoa temperaturaren. Leku zehatz baten, ikusiko dugu gero ze leku zehatz den hau. Ondoren, goian, prezipitazioak 178 mm, 150, 154, 178, eta hola, guten gera, eskubiko ardatzari jaramonen ginez, noski ez ezkerrekoari kasu honetan, markatzen noraino iritsiko zaizkigun zutabe. Temperatura marra bezala egiten badugu, prezipitazioa barra moduan adierazten da grafikoki ohikoenetan. Markatzen ditugu guztiak, eta grafikoki adieraziko ditugu, esan duan bezala, barra moduan. Hortxe dakazue. Hemen dakazue, nolabait edo, leku honen klimograma. Hau da, klimaren adierazpen grafikoa, temperatura eta prezipitazioa. Donostikoa, ikusi esakezuenez, prezipitazio ugari, asko gehiago negu partean, udara partean baino, eta temperaturak alderatuz. Hau egin daiteke modu grafiko batean, ederki asko, Excel batean, edo alako batean, programa batean, hemen dakazue nola geldituko litzateke. Nirea baino hobeto, hoixan. Orain, animatzen bazeate, datu horiekin, gelditu bideoa, eta egin zuek beste bat. Beste leku batekoa baita. Eta amaitzen dezutenean, ikusten duzu. Hemen dakazue horren erantzuna. Ez daia Donostia, kasu honetan Almeria da. Eta ikusi dezakegunez, aldea dago, bat eta bestean artean. Eta bat eta bestea konparatu itzazkegu. Ikusteko ze klima ezberdin daukaten batak eta bestea, lurralde batek eta bestea. Hau egin dezakegu lurreko edozein leku hartuta.
Mordak ez du Donostiakoa, eta hemendak ez du Almairukoa. Garbi dago klima batek, ozeanikoa, askoz euritsuagoa eta lasaiagoa dela temperaturaren aldetik, bestea, prezipitazio gutxi eta temperatura. Hemendak ez du beste proposamen. Beste leku bat, beste eremu bat, ikusi dezakezuenez, gradu negatiboekin, animo, ekin, badakizue kasi, klimograma bat egitea. Ondo izan,